Kaixo txorien zemo usauzaia astia bukatzen. Nioz, energiakin bukatuko astia. Zeukotzu asteburako plan honak edo? Horan, ez dakit grillo nakin ikusi dutzut. Tipo hori aurrekoa eta... Eta hori da, motosera arrangatzeko, baina atzeko alderatz. Normalne motosera bestaldera egiten dut, arantzi ikasi behar dut. Bueno, kasu ipez. Zuek txorien zauze, kosinatzeko prest ez dakit, baina erreztak ikusteko prest bai. Orduan gu kosinatzeko zuentzako, eta gaur astia bukatzeko ingo pasta errezeta bat olan ondo sartuko dana, gainera sasoikua, ze antxoak dauzkagu hemendik, beraz behitxu, nik uste dut izango dela plater politxa. Ze beti antxoak eta jan izan ditugu, hori ez, pintxo moruan, edo arrautzetik pasata da frijitxuta, edo espinetan, baina horan pastakin saltzan oso onak eratzen dira. Nik egia esan, antxoak egin izan ditugu oliotakoak, baina antxoa freskoarekin pasta horrela sekulestu jan da bitu. Gaur errezeta berri bat ikasiko. Hori da. Beraz, kontako zuzela ningoten. Venga. Lehengo sartagin baten tipula erregosiko gorritxuta dagoenean tomatia gehitxuko zau. Eta beste sartagin baten berakatza, almendrak eta ogia frijitxuko eta gorde. Bitartean motrailu baten ogisa, berakatza eta almendrak birrinduko ditugu ardo txuri apurtxo batekin. Tipula eta tomatia gorritxuta dauzenean piperrautza botako zau, motrailuan indako nahasketakin eta arrain saldakin batera. Zu motelian kosinago 15 minutuz. Saltzai arraina botako zau eta gero pastakin zerbitzauko. Da gero jarri geikeolako perrexi apurtxo bat edo ikusiko da. Hau, errezeta honen jatorrixa edo nik ikusi naben antxoekin, zelen itzen zen, Katalunia aldian da, holan oso ospetsua dan, suket. Mallorca aldian eta ez, Mediterraneoan, oso ospetsua den errezeta hori. Da ikusi nagoen da saltza pila batekin geratzen zen, da nik esan arroz batekin edo pasta batekin ondo geratuko zen. Berez, hortik datori deia da ikusiko usalan geratzen den. Nik etxean probau dut eta goxua dago, Ugu falta gara probatzeko, men? Hori da. Orduan, hasiko gara. Venga, niri lana ero zerbait, antxoa garbitzen honen ez jutea? Ondiokanez. Gero bialikotzot. Ondiokan denbora dauka uste dut. Beraz, hasiko naz, sin más, kipula erregosten. Gaur, hemen, gaina, gai moduan, pasta biguna aipatu aldugu, ez? Guk gaur pasta lehorrek harri du, baina egia da, pasta biguna ere saltzen dutena, hau freskoa esaten dana biguna, parik freskoa, eta interesgarria dan zerbait da. Nik uste dut, etxean egin dezakezue, guk txorien egin izan dugu pasta. Lana badauka, Hombre, lana dauka gehien bat, horea egiten ez dauka gehiegi, baina gero, arrabola berezi bat behar duzue, bestela, betiko arrabolarekin ina alda etxean baita. Lodi geratu zaike. Arrabolak egin bozu, lodi geratuko jakutzu. Nik egin daukan arrabola normalakin, eta eman inbar diozu, eta fina, ez da geratzen, tailarin bat bezain fina, baina bai geratzen da fina, eta gero hartu, eta gero hori bai, labanakin mosten hasten zarenean, ez dira geratzen danak neurri berdinekoak. Hor, ikusten da, etxean egindakoa direla, eta hor, broma gutxi. Baina egia da, aukera daukazuela, eta gero hori, pasta freskoak dauzkan abantaien artean, honek lehorrak behar izaten baitu 6 minututik, 14 minutu arte, ero gutxi era, bestea 2-3 minutuan egozita egoten dela, ez? Hori da, kostauko jatzu, horia lantzia da itxia, baina gero 2 minututan ja egozitxe egongo da. Nik Italian behitu, ontxe agoratzen nabil, ez gauela erabili olako makina hori. Joan nintzen ikastaro batera, pasta freskoa itxen ikesteko, eta ingauena izan zen, hori ez, arrabolakin luzatu, eta gero zeuzen olako tablatxo batzuk olan, marradunak, eta itxen ginen behatzakin olan, eta zan olako karakola antzeko pasta bat. Forma eta zan oso erresa itxeko, da horrek etzak. Karakelini. Karakelini, bai. Noski bai, ez. Baina, forma ezberdinak eman da, baina arrabolarekin ero luzatuta. Bai. Nik, egia zen, olako gailu bat erosi nuen azkenean, baina etxean, inoiz egin izan dut, eta aurrentzako eta politia izaten da. Eta, arrabolarekin erotik jasa. Bestearekin badauka, bere misterio hartu, azten zara, lodiagoan pausatzen hortik, eta pixkanaka, arrabolak gerturatzen doaz, eta gero eta finagoa, eta inbar duzu, hori, pasatu hortik, txorien egin nindu behin baino gehiagotan, eta gero, moztu, ze horrek izaten du aukera mozteko, espageti moduan, taiari moduan, erosegatik ez, lasaina moduan erabiltzeko. Edo bestean, lagun batek itxen dagoen bezala, joen da, gaur egun aldozu pasta freskoa erosi, eta batzuk egoten dira lasaina karratu holan haunditan bai, lasaina
xafla freskoak be erosi daiki orduan. Hori erosten dau, berak moztea dula banakin, eta behitu, pasta freskoa, etxekua. Bueno, beste aukera bada. Bai, bueno. Ez. Trampa, trampa. Bai, trampa. Eta ezberdintasuna daukatena da, erabiltzen den gari mota batekin eta bestarekin. Pasta freskoan, gari, esan dezagun, gari irin biguna erabiltzen da, eta pasta lehorra erabiltzeko, egiteko erabiltzen da, gari irin gogorra. Ezberdintasuna, bueno, garai irin biguna da munduan gehien erabiltzen da, 180, 185, eta gogorra erabiltzen da 105 eta 8 bitartean. Eta gogorra bakarrik, normalean bakarrik semolak eta pasta egiteko erabiltzen, ez da gehiagorako erabiltzen. Eta gogorra, deitzen zaio, ehotzeko garaian, gogorra dalako, beste baino askoz gogorragoa dalako. Eta beste da guk erabiltzen duen, gari, normalean etxean erabiltzen duen, betiko gari irina, bueno, gari batean etxean eziela faltatzen inoiz, baina gaur egon ja jentia healthy eta ez da zer dago, ja, etxean irini bestuta izaten. Baina, harto txiki irina, harto beltzi irina, ez dakize, bai ez, irin pila bat dauzka, baina azkenean, bueno, betikuak faltan, beti gertatzen da. Ontxe, bueno, pasta freskoa da, beti lotu izan dugu, Italiakin eta. Baina, ontxe, hemen Euskal Herrian bai, itxendie pasta fresko pila bat. Bai, eta bueno, hemen errenterin dago, zituenekoa dauden. Errenterin bebai badau? Bai, eta horre nahiara eta iker uste diela, eta bereiek daukate, haina montatu zutenean dendaren ondoan, dagoan, oberradoria, eroiten duten lekua, eta jentiak hasieran pixka behiratzen ziren hola, esaten moduan, ez? Honek zera idea. Baina, bueno, beraien tartetxo egin dute, pasta ezberdinak eta saltzen dituzte, lehorrak ere saltzen dituzte, ez dituzte bakarrik freskoak, baina jente hasi da ohitura hartzen, eta egia da hemen ez daudela olako dendak horremeste, baina Italian da jute masaetero, hemen dik ni Frantzian ikusi izan ditut, daude, eta pasta ezberdinak. Ez que hori beti gainera lotzen dugu beti hiri handisekin, ez? Igual Iruñan aldosora aurkitzu, Donostin, Bilbon edo, danadalakoa, baina, bakitzen nun saltzen dabe bai, nik etxe onduan daukatelako, oinatin, dau, italiko alden da bada, oinati dan txikixakin, da dau pasta fresko dendatxo bat. Eta pentsatzen jat, hori ikusgarri xasa azkenean, egisa dago pasta, pila bat jaten dugula edo, hastian behin, isa familia danek jaten dago ez, pasta tomatiakin edo, pasta entxalada edo, beti jaten da pastia, ez? Orduan, bueno, behitu, kalitate honesko hautatzen bozu, artizaua, zure herrixen egin jakua, gero ez da hobeto. Bai. Minutu bat errezetia? Da, aurrera goiez. Kipula erregosten, hementxe egongo da gorritzen, eta hementxe daukau sartagin baten, frigitzuko ditugu, edo, bueno, hementxe almendrak, berakatzak eta ogisa. Hau da hori, suketan, suketak loditzen dauen prestakuntza. Bai, bere pikada edo deitzen dietena, ne? Hori da. Beti egiten dana. Hori da. Hori izan binamen bakarrik. Bale, oso ondo. Bueno, esan dagoa, pasta etxean egitean nahi duzu erresa da, bestela presio, ze batzuk esaten dute nik entzun du inoiz. Pasta freskoa garestia da. Ez, pasta freskoa ez da garestia. Pasta freskoa daukan, ezagen dezagun, kontra bakarra ero da, oskailuan gorde behar duzuela, eta iraungitze data bat daukala. Bestea baino, askoz laburra guaz. Eta ez da... Inorbait iraungitu zaion pasta pakete bat etxean, espageti batzuko makarroiak. Ez, horrek, ez dut Horrek pentsetan. daukate, urteak, ez? Bai. Baina besteak hori dauka esan dezagun kontra bakarra, oskailuan eukin behar baina duzula, jendeak eta badaki, jendeak badaki noiz erabili bidauen. Zuk normalian, edo nik behintzat, pasta freskoa erosten dutenean, badaki dala, gaba horretan janbiotelako, edo asteburu horretan, edo danadalakoa. Ez dut erosten, astelenien joengo naz erosketiak itxen hau erosiko da, derrepentien hor, erabili barik geratu jatez, hori da, arraina moruen danik, erosten dutenean, badaki zetarako erabili bioten, ez dut. Horan tuntunien erosten. Bai, baina, zuk esan duzuna ez, lehen, ia etxe guztietan, etxe askotan, astero jaten duten gauza bada. Bai. Astebeteko iraungitze data badaukate, gehiago ere, bai, pasta freskoak. Bai, orduan hilabetiak. Da, nik uste dut, ohitura kontua daukagula hori, pasta, egia da, beti lehorra ezautu dulako. Azkenean guretzako freskoa bada zerbait kakotxe artean berria, nahiz eta gaur egun, supermerkatuetan da aurkitzea badago, ez? Nahiz eta herrietako olako dendak eta ez dituzte izaten, baina supermerkatuetan badaukate atal bat non pasta freskoa dagoen. Eta zerbait berria eta jendeai ematen dio lan pixka bat ez dakit, nahiz eta astero jan, eta hori bai, makarroiak ez daude freskoan.
Ni freskoan Ez, bakarrik ezagutu egia da. izan ditut, bakarri daude, taiarinak, dienak. espagetiak, da nola luzia dana. Azkenean gero, formia mantentzeko eta normala dan bezala horrek kosta itzen dau. Nik makarroiak itxen ikasi nagoen, ikasaro honetan Erroman, eta itxen zabiena da, olako, hau, etxekua, Osea, ez industriala eta ez bez. Baina etxekuak da hartzen zaben olako sotz lodi batzuk, boligrafo haundixak bezala izango bazien moruan, ero, kirten bat, ez dakit, olako gaiuren batena. Eta hor biltzen zabien, makarroiak gutxinaka, itzen zain karratutxo bat, eta gero 2 puntatxo hartu, eta hor biltzen zabien. Eta lotu iten zan ura purtxo batekin, da hor usten zan lehortzen, hori, 15-20 minutu, eta, lehortzen zan. Etzan guztiz lehortzen, baina... Ez da geratzen bestea moduan gogorra, ez? Hori da. Bueno, hori. Honekin jarraitzen dugu. Postua, pasta mundi guztiari gustatzen zaila, zerbait neutroa dela, gozogintzan, gozogintzan seguru badagoela errezetan bat pastarekin egiten dela. Ziur baiet. Hombre, ezkenean... Zapore neutroa da. Ez da, esan dezagun zapore gazia, Ontxe esaten dozula, nik ikusitza daukat, hori ez. Bai. Jatetxe desberdinetan eta pizzak bai. Pizzak olan txokolate eta ur kremanak bai, baina pastia olan txokolatiekin? Ez dut ikusi. Egongo da. Nueva Yorkeko errezetabak mac cheese deitzen dela. Ez ez guztasun, ez negozokixekin? Mac cheese, ez da mac marka, hamburguesa marka horreta, ez da. Makarroiena eta cheese, gazta. Hau da, berez egiten dutean makarroiak egozten dituzte, eta ero egiten diote saltza bat, dala esne gozokia, hau da, esne kondentzatua, gehi gazta pila bat. Baina, kau, nik errezeta ikusi nuenen, horren beste gazta ez da posible. Nik hor uste dut pekatu inuela eta nion bota behar zuen gazta. Hemen gaina harria bosgarrena egin nion, harria bosgarrena, eta probatu duen da... Ero aizkora juteko ona bai, baina hau zapaia gozatzeko, ez gero? Bueno, oso ospetsua da. Bai, baina nik uste bota behar zaiola gazta horren beste gozo puntua janiten diona hori, esne kondentzatuari. Nik makantxiz hori... Eta ordan krematxua geratzen da. Nik makantxiz jan izan dut, baina enauen betzetan esne gozokirik zaukala. Baita. Ordenan botako zioten pila bat. Gazta pila batako zioten. Ziur baiet. Bueno, hementxe jarraitzen dugu, motraioan sartu dugu frigitxutako ogixa, almendrak eta berakatza, dautxe joango gara gutxinaka ore bat lortzen, eta, gutxinaka be, joango gara gehitzen ardo txurixa, eta horre bai errastuko duzku lana. Bitxartian, tipula, gutxinaka, erre horrekin gosten. tomate saltza, edo, tomatea bota behar dizu. Bai, hau izango da azkenean, arraina saltzan, honek haukiko hau gero tomatia, arrain salda, piperautza eta pikada hau orduen da, arraina saltza, baina gero pastakin. Oso da. Bueno, zuk katafi pastera biltzen duen hemen, ez? Hasierako katafia ez. Bildu zuk... Ez, filo pastan. Iaz izango zan. Iaz izango zan, bai. Katafia da, ez dakit ezautzen duzuen, olako, hau oso oikoa da, hor Turkiako postretan, eta horrela, hau ere bada pasta bat horrela neutroa dana, baina oso oikoa da postretan. Eta olako aritxo fin batxuega solan estiarekin kanpotik, eta oso lizunan zerbait da, jatekoa da bizio bat. Gazi eta gozoa erabili alda, berez, hau Greziati datorre, eta gero Nablusa horre Siriako horri inguru hortatik, han hasi ziren, eta nik egusi horrezetat etxean eiteko baita hau baina, ostra, zaila zen. Bai, nik ikusi duten errezetiak? Pasta bera eiteko. Pastia bera eiteko. Zegero erabiltzeko erresa da. Bai, hori erabiltzeko oso erresa da. Baina eiteko, ataratzen zaizu alako pankakea gero honek... Bai, pankeikak. Pankeikak egiteko ore antzikoa tatara behar duzu. Baina oso fina. Oso fina, ez da hordik gero behar duzu zerbait zulotxoa daukana, eta hori joan behar zara sartai batera bueltak eta ematen, botatzen, eta ero frigitu, ero lehortu inbar duzu. Eta gero hori erabili da. Erostea hobeto. Erostea hobeto. Bai, askoz be, erosu hau. Nik ikusi dut hori, gozuetan bai Turkialdian, da honek zentro komerzialetan eta egoten die holan kanpuen
poste turkiarrak eta saltzen da bezenak, Eta han eta horrek pozoikoa da, katafia pozoikoa. asko ikusten da. Eta bebai, pintxo tabernatan, zontxe geroz eta gehiago, gambak lehen gabardina erara jaten ziren. Eta ontxe, gambak biltzeko bebai, katafi pasta hori igual ikusiko zinuten olako fideo antzeko kurruskari dien. dien. Zurekin izan zela, baina ies egin genuen. Bai, jaionekin konfundiko estasun. Eta kontua da hori, gogoratzen naiz, biltzeko bai, baina gero azkenean geratzen da horrelako, horlia barik olako kabardina esan dezagun... Kurruskaria. Bai, kurruskaria, eta aizea iten badu, aizea leku guztietatik sartzen dana. Bai. Azkenien da, ari fin pilo batekin bilduta geratzen da nolako zerbait. Udaberriko gabardina dauka barrek. Udaberrikoa, udakua, ze horrek, berotu askorik ez du bingo, Baina, bueno, hori ere aurkitzen galdetu ezkero eroan nik uste dut, ez da hain erraza ikusteko, aurkitzeko, ez da beste pasta freskoa ero bezalakoa, baina, bueno, esan dakoa, juten bazarete olako herrialde batzuetara, Turkiara ero batez ere, eta ikusten baituzue postre horiek, gastatu, ze azkenean hor kurruskari puntu badoka, hori frigituta ero labean egin da janalda, eta almendra zatiekin ero, pistatxoekin, estia... Ze ondo. Ze ona. Lizuna. Atzokoa lizuna zan atzoko saioa, pentsatu, gaur be nondigoa zengu. Bueno, gure pikadia prest. Hemen txadaukabia tipula gorritzen, marroixka jazten, eta hantxe gehitxuko zau tomatia. Nik tomatia, gustaten jat, udara itxoiti holan tomatia eroseko freskua, eta ona, eta potoskua aukeratu dut. Honek etortzen diena batzuk osuak, eta horrekin ingo... Ondo. Horrekin ingo saltzia. Gero hau, karri da Julenek zerbait nuen eraman? Ez dakite karri dagoen olako ontzirik. Beti ekartze osko, zuek, ez tozu imaginetan, beti jendiak zeitzen dau. Etxien kosinau, taperra... Hola, ez da bekarri, taperri, Julenek. Bueno, gaur egungo sukaldaritza zer izango zalen moda. Baina... Etxian zeinek ez dauzka taperra, gaur egun. Soimea, gurot, bukatzeko, hori mundu osuak itxen dauela etxean kosinatu, eta lanera eruen taperra janadiz beteta. Oso, Julen da... Julen da, Euskadiko pertsona bakarrak, itxen dauena taperra utzik ekarri lanera, hamen bete da gero etxera eruen beteta da jan. Zui normala pentsetan gatzu hori? Bai, baina ez etxon, ez da holan. Iten duena da, lehenko tripa bete hemen, gero taperra bete, eta gero etxera ordoen ja gaina juten da, janda. Janda eta urren egunerako janarekin. Igual que jatu ingo da, bai, atzo arroza olagarroakin januen da gaur ere. Ze txarto. Zuk ez dakizu basotan dan ontxe dendatan eta presixo danak igo die. Eta, bueno, gu Julen hemen zaintzen gabiz danon artien da... Eta hori, bakarri bizidan ez, bere ekonomia be zain jubi da. Orduan hemen ematatu jaten. Aizu, gastu gabe batentzako bakarri deko? Beste batzuk hemen ez da izen batetzako kosinatu behar dugu? Zuhei, gurosu ekarri gumiendako taperra da eruen. Ez, baina, gaur taperretaz izegin nahi genuen, segia da, gaur egun ez dugu imaginatzen, ez? Nik uste dut taperrak bai direla etxe guztietan dagoen zerbait dela, ez? Izan plastikozkoak, izan kristalezkoak, izan dena delakoak, baina nik uste dut oskailu mundu guztian, egongo da norbait, seguru bai ez, baina nik uste dut Euskal Herriko etxe gehienetako oskailu guztiak irekizkero, taper bat gutxienez bakoitzean egongo dala. Eta zu, taperrak, hementxe, proposamen bat, hementxe. Lehen, 80. hamarkadan eta etxeko egongeletan saltzen zaben olako altzairu batzuk, aukitzen zaben, bereziki diskaketa sartzeko... Bai, olako armairu bat, saltzeko olako tartetxo bat. Berezizak izan zen. Nik bio sukalde bat, taperrak sartzeko. Zen nik ja ez dakit nun demontre sartu. Gaina, desberdina da euskatu batzuk, borobila batzuk, karratu estatzuko lan luzengak. Eta gero horrek ez die biltzen da, aukitzitxotolako armaitxotan, eta... Nire okerra da. Ni egote naiz, holan egotetik ez eukitera bat, bez? Aztenaz banatzen, gero ez dakit nor, jute naiz, amagana, poltsa bat, taper utzak, nikan utzitakoa. Joan ez dakit non utzak, hemen utzi zenuen, Bueno, eta azten dira etxera bueltatzen. Gero, tapak ez direnak, baita etxe guztietan gertatzen da, daukazula taperren bat, baina tapa bat beti, estoana, tapen bat, sobra dauena, taparen bat. Olakoak, mila, gero, guen genikoa, plastikozkoak direnak horrek, mikroin labean sartuta, eta hortara gatoz, taperrak erosten dituzunean, bakizue, tapan azpian, olako marrazki batzuk ekartzen dituztela, ez? Marrazki horiei kasu egitea komeni izaten da.
Hau da, batzuta horrekin agertzen dela, ez da, sardeska bat eta kopa bat. Horrek esan nahi du janaria eramateko badiela. Orduan, hor nire galdera da, janaria eramateko ez badira, zertako dira. Batzuk, betxu, nik etxien... Bueno, guk pulseran, umeak saltzen dituztean bolatxoak pulserak egiteko. Lehen, nire etxien eta izeten zan, beti, horrek, gurinezko gaietak eta poto hori, bakitzu gurdin hori. Hori izetan, horratzak eta gordetzeko. Nire etxien daukat taperrak. Ze plastikozko taperra, ja, ez jat gustaten erabiltzia, ez? Azkenian, ez dakit, ez jat gustaten erabiltzia. Orduan, horiak, kristalezkoa dauzko, baina plastikozkoak, auketzen baditxuzu etxean da, ez nahi ditxuzu egitxau erabili, ez bota, ze hori oso kaltegarrixa da, eta kipiat kontaminatzen da orduan. Zuek, etxean aukitzen dozuena, berrerabili, ez dakit, hori, igual, medikuntzako gauza pastillak eta holan gordetzeko, horratzak eta arixak eta gordetzeko, edo ze gauza gordetzeko erabili horretapurak eta... Guk esan dago, umeak dauzkatean, pulserak egiteko bolatxoak eta. Bueno, gero beste simbolo bat bada hor, holan, euriero eta plater batzuk, hori da, sartu aldala hor garbigailuan. Gero badago beste bat, mikroin labe bat agertzen dela, marrazki bat, bueno, hor, mikroin labean sartu aldala. Beste batzuk, agertzen da, holan isotz isartxo bat, erolako elurra maluta bat. Horrek isoz gailuan sartu aldirenak. Gero beste batzuk, temperatura ere jartzen dute. Hau da, sartu aldituzunak, labean sartu aldituzunak, eta 220 graduero jartzen dizute ze temperatura jarri aldana. Kontua da, bueno, Patrik esan duena, ez? Aldala aukeran, kristaleskoak eta hobea dira. Ze besteak azkenin iraungitze data, iranguitze data bat daukate, ez besteak kristaleskoa ez pasaizu apurtzen, normalean, baina egia plastikozko hauek gero marratxoa modu egiten die, zikina moduan heltzen da, tomatea sartzen baduzu, tomate frigitua sartzen baduzu. Hortik ez da buelta atzera. Ez da unio kentzei, gorni probatu lixibakin da, lixibakin, neko ondo kentzen da, baina bueno. Bueno, kontakotzut zigor, momentutxo baten mostukotzut, hemen txaduku, hau, bakarria tomatia, tipula, erregozixa, eta gero piperautza jarri duzat, gozua. Mina bebai aldu zera blemia, kasu honetan gozua da. Orduan, honei gehitxuko zau, lehenen jako pikadia, hau da, ardo txurixa, ogi frigitua, almendrak eta berakatza. Hau dana, barrura, bebai gehitxuko zau, arrain salda, hemen txadukaguna, orduan. Arraiza da litro erdi. Vale. Eta hori izango zen, gero, pastaren saltza, ez? Azkenean, saltza berezi bategaz. Hori da, saltza berezixa. Orduan, hau hotzeko 15 minutuz, bueno, apurtxo bat murrizten holan, edo loditzen. Hau joengo da. Eta bitxartien ingo da, arraina garbituta, ointxe bai, bolondrez bezala. Bolondrezik bai, hemendik, eskuak gora, ez du bapes ikusten, Bai, zigor, ze ondo. Arbitro, falta! Ze letxe! Bueno, orduan prest. Bai, ni antxoa garbitzen. Legunean geratu nintzen, Patri. Hau pensaukotzun dira dana presta dana. Patri, legunean astu nintzen bitu. Nik bekarri dut, Ez genuen aipatu, Bai. Antxoan tripak eta hau, gara batean da burua eta hau gero, saltzen ezien antxoak, egiten ziena, nekazari, baserritarrai hor bretxan ematen zieten, eta hau erabiltzen ziten ongarri moduan, baratzean hortuan botateko. Guk hau, Martin Berezategian bakizu jendeak gute zen, ikastera sukalda izan, 2-3 hilabete, urte bete, denarako, ez? Norbaite bukatzen zuenean, bere denboraldia hor, gu onginenean, Martinenean oso famatua zen, deskontza askotan ematen zen, lasaina, antxoa lasaina bat. Ile zen lasaina pasta bat egosten zen, da ero pisto bat zeraman, eta ero antxoa marinatu egiten ziren, ez? Hori da oso famatua bai, Fernando Canalesena. Bueno, Martineko bilatuko zen. Hor, lehen apetxo, Martin izan zen. Movida. Bueno, kontua da, guk hau, ariketa hau antxoa garbitzarena, pila bat iten genuen. Nik bitu, zigorzuk, esku zitza duzu, nik hartasiakin itxen dut, hemen lepotik bera mozte dutzat, eta gero buruakin, etxeotolan, apurtxo bat tripaketa hartu. Ni beti eskukoa izan. Bueno, tripa eta buru hau beti ontzi batera juten ginen, eta norbait bukatzen bazuen bere denboraldia, buru horiek esan gordetzen. Olako katxarro bat, lapiko handi bat gordetzen zen horrekin, eta ero, ja, bukatzen zanean hartu da. Benetan zabiz? Bai, hori egiten zioten. Ni kontatu diate, entzun izan du, nik inoiz ez dut egin hori. Da zure inotzu bai? Niri ez dut egin.
Berai baino askarrago izan izen, nik horrek aiten dute inor baino gehiago. Eta ni harrapatzeko, bueno, sukaldean saltoka hasi nintzen batea bestera, fumeten bate gero harrapatu ninjun, bexamelen bate bebotaziate, han sobera dauden saltzak eta dena hartu eta goiti bera, sukaldeak kristo inda usten zan, gero sukaldeak gu garbitzen genuen, orduan, bueno, etzegoen, arazoi, bakanikien egun hortan, pixkat ordu erdiro lusatuko zala gure egonaldia sukaldean, baina goiti bera zigintzen gendun, eta etxerako bidean, inguruko baserrietako kartu guztiak anjutezien beratzetik, miaskatu nahian. Osa, zineten kide soragarrixak. Baina guk egiten genuen, munduko maitasun guztiak. Hemendik Patri, sortzi antxoa eskatzen dizizut, sortzi niretzak, bale? Sortzi zuretzat? Berritu sortzi. Bale. Gero nik pentsatu dute bai, hori nahi baduzu tradizioa mantendu, nik entzun dut gure zuzendari jauna igual, datorren urtean edo jubilauko dela. Gure juengo gare horako gauzak biltzen, eta Alberto jubilatzen jako nire botako zau gai gain. Patri, bitu, proposamen bat. Hauek, dagoeneko jun eta hemen txorien azpien gordeko ditu golan. Ta juteko golan, gorputza hartzen. Gorputza hartzen joateko eta onduta egon da dituzen. Artzitzen, ontzen. Alberto hori eta gehiago merezidu. Gure maitasun guztia, eta noski. Nik uste egun horretan kale ingo da. Egun hortan, no esatzen. Bueno, hemen txe. Gu honekin goiaz, jarraitzuko antxoak garbitzen. Pasta bebai, egosten. Eta pasta igeratzen jakonian, 2-3 minutu, eta arrainai 2 minututan nahi, nastu ingo da. Kasunetan, ez du bier egozketako ura gordetzia bez, saltziak emongotza pastak bia dauen gorputza, ez? Da azkenian, ezetasun hori. Hau gertatzen da, normalian, pasta eta saltzien arteko nahazketia hobeto itxeko. Baina honek ez da bier. Badazpada, gordetzia... Badazpada, gordetzia beti, nehamak ez da, gordetzen dauenak, beti dauka. Apuntatu iten dut hori, ez? Gure... Idoiaren esaera zaharrak. Baina egia da, ez? Ohitura, behitu, hori, nigo batzen az, ostaleritza ikasi genduenean da, azten zinen banatzen jentea, ez? Zuk zeneukan, ez da, arroz paillera bat, ez? Bai. Ero bandeja hundi bat, eta hortik atera berzien, 30. Eta azten zinen begiz. Tera, eta ero... Azkenengoa geratzen zen isa... 24 juten zinen, eta ia esan geratzen, eta azkenengoa jolan, pak. Azkenengoa, gero batei lapurtzen bestera sartzeko. Oitxura hartu behar da hori da, markatu, venga, 30, venga, ra, erditik, eta gero 15, pim-pam. Zuk antxoak kendo estazu batzuk? 8. Eta zetako ziren? Antxoak zerbait egiteko. Zerbait pikantea, eta... Bai. Ze ona. Nira mandu zeta. Hementxe, antxoak, barrura. Eta antxoak bakitzu, kosina hubi diela oso gutxi. Osa, honek ez diela komeni hemen 15 edo 16 minutu aukitzen orduan. Hau, segitxuan ingo da, eta pastia egosten. Eta pastia izetan denean arrainakin, egaluziakin, sardinekin, antxoekin eda, ez da inoiz botatzen gazta. Edo, italiarrek tradizionalki ez dutziek gaztari botatzen, belarra botatzen. Orduan, ez hausadoz? Ja biurrik erio, gazta botak edo. Nik gazta, daukate idia zabalzati bat horoskaiuan nahi bauz batara. Eta hori da, ez da arau idatzi bat. Bai, idatzi da. Ezin dala. Ezin dala. Baina, nik badakizkit hori, ezin da inoiz apurtu. Hori da debekatuta da. Hori nonek itzen da. Hori den da honen jende pila batek. Bai, ikastolako jangelan. Bueno, ikastolako jangoletan eta etxeetan, jende asko hartu eta baina umeri asko egiten dieta hartu eta labanakin, ra, eta koiarakin jaten pasta, espagetia. Bueno, hori ikusten mazaitxute, sakrilegio. Gero, kaputxinoa goizeko 11 baino lehen eskatu behar da. Hortik aurrera ez da eskatzen, ja badakit eza dela bertakoa. Hori goizekoa omen da. Baina batez ere pasta, badago, jatetxen bat italiarra, toke, beraie gaina italiarra direla, eta ikuste zaituztean zure seme alabei pasta mozten da. Holan azten dira. Hombre, nik uste dut, espadaki umean jaten, eta ez da izer, azaldu alzaio nola da, baina da hori
jutea jatetxe japoniar batetara, eta derrigortzea makiltxoekin jate. Ba, Askok, hoxe, sushi haulan krak sartuko zieten makila, eta ahora sartuko zuten, baina bestela ezingo zuten jan. Eta japoniartan jartzen dituzte sardeskak eta gaur egun. Guk malgutasun gehiago daukau, beraz, txien gure bozuek gazta bota, bota da, hemen zigorrek gero bie badau, gazta bai, botako zau. Baina moztu aldot gero. Honek ez, behitxu, honek, hau mostia bai dala sekrelegioa, nik aukeratu duten pasta da, deitzen da papardel, eta dia, olako taiarin batzuk, holan lusengak, orduan, saltza honetarako nik uste dut oso aproposa. Orduan, jongo gara, hau, ona sartzen, eta kozinako dana batera, pare bat minutuz. Bueno, hor urtera zengo dituzu, ez? Hori da. Hau da, saldatxua izango da. Badauz, arrozak saldatxuak, pasta bai. Zimasup eta zitzen behar du, sup daukan guztia da urpekaritza. Eta hori da hemen duela Donostiako nazioarteko itxasteko zinema zikloak, 47 urtea maskitela, eta hau, bada zerbait, 47 urtea maskit, eta ni sekul ez dut entzun honi buruz. Nik ez da. Eta, bueno, duela ondarribin eman zuten azkenengo 3 lau eta, bueno, kontua da, beraiek pixka salatzen dutela itxasoa, ze gaizki zaintzen ari garen, ez? Gaur egun, antxoakin Euskal Herrian da arrantzale badakite, ez? Nola dauden hor kuota batzuk ezin dira urtero ez dakit zenbatean jartzen da hori da, itxasoa erabat txikitzen ari garelako, bertako dena eramaten ari garelako, eta hauek, aurtengo gainera leloa orain ala inoiz ez izan da, ez? Hauena, eta hori pixka salatu nahi dute, ero orain azten gara itxasoa zaintzen, ero berandu izango da. Platera. Plater beltza. Vale. Gure itxasoen etorkizuna bezala. Bai? Enplatau eta dastatu. Itzak justuak. Bueno, enplatau. Bueno, mentxe basiko gara, gure zauzendari jaunan... Kasu egiten, ez ego gora, ez? Gastatu beharra, esken nuen nahi gaur, ez da? Koiaratxo bat hori saltzea putxo bat azteko? Bai. Bale, naberrukitzen dudan. Pasta honek daukan saporia usaina. Eta dana. Eskerrik asko. Bai, saltzia jarriko zau. Antxoa pare bat bai, hementxe. Trabiteli, pasta hau nola biltzen da. Pasta zail, igual umiek bezala bide du mostia. Hemen kritikatzen da. Zer estan esaten eta gero guk egin beharko du, azkenean. Berrexiakin, hemen jarriko apurtxo bat gehiago, eta hemen txaukat gure oliba olio pikantea. Ni bai etorriko naizela bihar pikante. Kusiko. Esaten da moduan, enpasteak ere funditu behar dizkizut. Bueno, bai hemen gure pasta antxoa freskoekin. Sasoiko errezetia. Ze ikusi bestazu lehenengo zelan jaten duten. Hau, behitu bildu, azkenean espageti batzuk bezala, eta gero, azkenen momentuan, sardexakin, hor, antxoa hartu. Eta gero, klasiko handia, mingainarre behar da, ez? Ez? Guzta erreten. Oxua? Guzta batzu? Oso. Eta ontsi zuz, Nik antxoa kontuak. 8 lapurtu izkizut, ez? Hala nola prestatuko ditu. Zuke, Biteli, nola saltzen duzu Gilda, zure bezeroi? Saldu? Ez da saldu behar, ezke horia, ez da saltzen baina, beti izate dela, Euskal Herrian dauen mokadutxorik onena. Bueno, nik gaur... Perfektua da. Antxoak oliotan da eitea eta zaila egiten zitzaidan, eta, pentsatu dut, jente guztiak ez daki antxoak marinatzen, ez? Guk gure txian nola marinatzen ditugun, eta ingo ditugu gero Gilda batzuk, hemen dozka piperminak, gero olibak eta, baina antxoa oliotan erabili beharrean, antxoa marinatuak. Horrek beste izen badauka, marinatu egin, uste beste izen bat ez dauka. Bokeroiak ezak edatzen horrei? Baina Gilda egiten baduzu, besteekin, ospinetako antxoekin... Ospinetako Gilda. Bai, ospinetako Gilda izango, ez? Bai, nik ezagutzotena da, Gilda gero daukala galuzian hola satia handi bat, azpixan. Bai? Hori indurain deitzen da.
Hori nuen esautzen. Bai. Bueno, gure Gilda normala nola egingo ditu. Lehengo antxoak garbitu eta horiek ontzen jarriko ditugu ardoarekin, ospinarekin eta urarekin. 4 bat orduz. Atera, oliba olio txorrotadon bat, baratxuri txikitua eta perresilla. Eta gero, txotzetan sartuko ditugu, piperminakin eta olibekin. Txona. Gure amak beti baratxuriana, berakatzana taperrean hartu, taper bat hartzen zuen beti, eta pum, behin onduta zegoen, olioarekin, eta berakatza eta perresilla. Bai. Beti, holan, gordine gaina hor botatzen zien da gure etxean, horrela jan izan ditu beti ondutakoak. Gero egia, jenteari izaten, bai, baratxuriana. Ni Gildak ere jaten ditudanean, badode Gilda batzui botatzen diotela, baratxuria txiki da. Nik horiek hartzen ditu. Bai, nire horrek, gustatzen jat. Bai. Jat. Hot. Bueno, arrantzakin eta sariekin gabizen hontan, engo berba fishing inguruan. Yeah. Fishinga ez da arrantza itxia. Da interneteko iruzurrak eta ibiltzen dienien, fishing deitzen jake, ez? Arrantza itxia, pertsonako itxagorrai. Vale, orduan, bakitzu interneten eta iruzur pila bat da bizela. Eta orduan, aitzaki bezala, julenei lehengunien pasau jakola iruzur bat interneten, engu berba horren inguruan. Bai, ze gainera, betxu, Joko Ona, Euskadi Irratiko saioak, intzabien, pertsona batzuk, intzabien olako kontu faltsu bat Instagramen. Eta Joko Onan kontu ofiziala izaten bada, abildua Joko Ona, ura zan, abildua Joko Ona, eta olako gesitxo bat edo marratxo bat. Zerbait ezberdina, esan euneko egun berdina. Edo puntutxo bat erdixan, edo olako zer. Eta orduan Juleni idatzi sotzien, da esan sotzien. Soriona, Joko Onako kontutik idazte dizugu, sari bat tokatu zaitzu sorteo baten apunta usalako, da ez pasa zure kontu korronteko zenbakia. Pasa zure izena, deneixa, kontu korronteko zenbakixa, gero hor dirua sartu ez dakiz zer, eta Julen, ez tala tuntuna, esan sotzien, parkatu baina, hau ez da egisa, ez dakiz zer da, orduen saiatu zien geixau da geixau. Da, Joko Ona idatzi sotzen, eta Joko Onak bebai, indau mezu publiko bat, aizue, hau ez da gure kontua, kontu zibili norbaitek eskatzen botzue zuen kontu korronteko zenbakixa da zuen datu pribauek, ze gu ez gara. Orduan, jende asko badau, olako gauzak itzen dagoela, kalte itxeko, iruzorra itxeko, dirua lapurtzeko, da olako gauza asko. Orduan, argi bilibida. Zeuzen olako mezu batzuk, SMS batzuk bebai bidaltzen dotzuen oixian behin, eta zure kontuko klabea galdu duzu, sartu esteka honetan, eta esteka horretan sartzen zara da, olako fishinga deitzen jakon mezu horrei, olako pila bat kasu dauz. Nire iritsi zaizki mezuak, nik banketxe batean daukat dirua, eta ezberdinetako beste banketxa zure kontu korrontean ez da izan gertatu da. Nik egia esan oso mesfidatia naiz, internet eskatzen diatenean zerbait, inoiz ez dute ematen ezer, eta, behin gertatu zitzaidan, izen, nola da, langabeziko papelakin behar izan dituen, eta internetez galdetu ziaten, arraroa, beti izan dudalako, ero telefonoz, ero bertara joan da, eta aukera eman ziaten hori. Eta datuak, eman dituen datu guztiak, zien, badauka kontu korronte bat, dirurik ez daukadana, handagoena ezer lau, ez da, hori emanien ez dakizer, handi gutxia ditu ziaten, da betu, deitzen dizu hemendik seguridade sozialetik, datu hauek eman zen dizkiguzu, eta lehen zure datuetan kontu korronte hau esan, beste hau agertzen zen. Zu esarete, ez? Orduan, nik jarri dut, eta ze jarri diguzu gaina semean, eta ez da izan, da, bale. Baina ni hasiera naiz hortan, oso mesfidati. Mesfidati izan bida, konta berrezetia dut lengo. Hemen, antxoa ikendu diet, erdiko ezurra. Eta oin. Horize da? Ospina, 100 gramo, ardo zuria beste 100 gramo, eta nik ur pixka bat ere botatzen dio, 50 ura. Hau izango da, ontzeko erabiliko dena gure antxoa. Bada hoitea baita hauek, esaten da, marinatu askar da. Eta hortarako inaldana da, epeldu egiten dira osai hauek eta askartu egiten dudana. Baina bestela, horrela jarrita, honek barko ditu, 4 bat ordu, eta, pixkanaka, zuritzen hasiko da. Horrek azkenean ingo dauena da, gure arrainak kozinatu hori. Zebitxekin eta pasatzen den berdina, azkenean limoi zukuek eta zitrikuek itxen daue arrainak kozinatu. Da horregatxik agertzen die txuri. Eta oin bitartean, jungo naiz horre behar du horrentzen. Baratxuri atal bat
moztuko dut, eta guk pixkat itzein bitartean, da gero itxen barko dugu. Zauen olako iruzur bat inzala oso ospetsua interneten. Igualak berdako ez dara, indala, iguala 12-13 urte izan zen. Eta bialtzetu zuen olako email bat, eta zan Nigeriako tipo bat printzipia zala, eta esaten zotzun, jo, emon, behitxu eske, arazo bat aukiot. Baina, batean agertzen gatzun zure emailien, ez? Eta zuk esaten zu, jo, niri, zagatxik altzen gat niri, arrasateko tipa bat, Nigeriako printzipio baten emaila. Baina, bueno, gauza gorrek, etzinun galdetzen da, agertzen gatzun, behitu kaixo, Nigeriako printzipio bat naz, kristoneko dirutza daukot kontu korronte honetan, baina ezinaz sartu ze arazo bat aukiot. Orduan, bueno, zuri, zuk ematen bastazu zure datuak eta zu sartzen bazara, emongotzuk diruan 120, emongotzut 1.000 euro. Da, jendeak sartu itxen zen. Da, ni pentsaten, zu, Aizarna Zabalkua zara, ez? Pedro, zelan idatzi dut zuri Nigeriako printzipiak, eske? Agura zentzua bebai, ez? Patri, baina Aizarna Zabalko Pedro justo mundu guztiak ezagutzen du. Baina, egia da, bueno, agentia olakotan asko, eta, bueno, pila bat entzuten dira, eta gehien bat bai saietzen dira, jente helduarekin, eta horrela, eta nik beti, etxean abisatuta, ematen. Inori ez zeman, ez kontuko ronte zenbakiak ez ezer, hor, izan dituzte, zure bankuaren, ematen du web horri, benetakoa dala, gero aldatzen diotele bi gauza, eta zu, uste duzu handik idazten nahi diala zuri, eta bai, Patri, zu zarelako €1.000.000 emango izkizu, ekarri zure kontuko korronteko zenbakia, eta sartuko dizu. Edo hori mugikorrekin beba itxen dabe, ez? Ez dakizen mugikor tokau jatzu, olako sari baten, emon zure datuak da. Olakotan kontuz izen bida. Batzutan, segorek esan dauen bezala, oso ondoko pixatzen daue, originala da webgunea, baina horre bai, kontuz ibili bida. Bueno, gu kontuz, ikusten da, pixkanaka. Azida hemen gure zitrikoak eta gure azido guztiak, zitrikoak ez, azidoak parkatu, bere lana egiten, uz diezagun honi, bere txuritzen, eta etorriko gara, eta izango ditu prest ja piperminak kenduta bustana eta hori, gilda atzu montatzeko. Gero hemen ordena eta nik uste bakoitzak nahi duen, ez? Bai, nik normalian gustatzen bat oliba batetik hasi eta oliba batekin bukatu, holan bi olibakin, baina gero piparrak batzui bi, besatzui hiru, besatzui bat. Hori egoten dana. Gustuen arabera, hori da. Gero batzutan ikusten da, bai, hau, holan hemendik helduta eta ero erdian. Bai, da gero batzuk itxe dutze, holan. Nik gustatzen gat, normalen piperrak, piparrak itxe ditzuta erditxik moztu. Bata da, gero, bestia jatzen. Bueno, kontua da, gildak egitea misterio handirik ez daukala, horrela prestatzea ere, guk hemen induguna da, gero, behin ospinetan egon da gero, jarritu oliba olioarekin, baratxuria perresila, oliba olioa, baratxuria perresila, oliba olioa, eta, bueno, zein ezai gustatzen, gilda. Eta misterioa ez dauka kosinatzeko, baina jateko baize mokadu baten janbida. Nik Bilbon basaren leku baina itxin zabien COVID garaien itxin zabien abakantoakin. Eta esan horako gildatzarra. Hori jani mazen. Bueno, hemen dauzkazue gure ospinetako antxoa gildak. Itali? Hau, handixena ez dut hartuko, bestela... Bueno, eukaitzera, errezaguan, ez? Bai, xur baiet, aia. Hau, Hau ez da, gilda bezala gazia ez da. Noso fina. Baina fina eratzen da. Nik bezala jamiot, Bai, gildak baina gazia ez. Lagunok, eskerrik asko, astelenian hemen gaude bueltan. Jarte!